Ez dire ez umore askorako kontuak astelenak ekarri dizkigunak, asteburua latza, astebukera bezalaxe, Nafarroa egoera kritikoan eta gainerako lurraldetako suhiltzaileak Nafarroako suhiltzaileei laguntza ematera. Lurraldetasuna gainditu dugu bai, baina nahikoa suhiltzailerik baote dugu. Azpiegitura publikoak, lurralde antolaketak, hortxe ez ote gaude, datozen orduotan gertatuko denarekin, kezka handia. Gainera, honezkero, 1000-tik gora lagun euren etxeetatik mugiarazita, eta etareak erabat kiskalita. Gora egin dute eta badirudi Afrikako temperatura garai horiek akaso behar bezala garbitu gabeko baso suteak eragin dituztela besteak beste, bertaragoaz errenigan da, udane Arbe Astigarraga lankidea. Suteek Nafarroan jarraitzen dute, asteburuan Ezkabamenditik hasi eta Baltirraraino suteek hartu zuten ia Nafarroa erdia eta une honetan Errenegan aurkitzen gara, Errenega mendian ikusi dezakezuen hemen atzean, suak hartutako ingurua dena kiskalita dagoela hemen atzean esaterako, une honetan ikusten dugu oraindik itzali berri duten kea hemen darioela eta foru erkidegoko poliziak adierazi digu une honetan lurra freskatzen, bustitzen, ari direla itzali berri duten sua berriro piztu ez dadin, Nafarroko gobernuak lasaitasuna eskatu die herritarrei, une honetan hemengo errepida moztuta etenda du poliziak, baina lasaitasuna eskatu die herritarrei, 14 herri inguru ustu dituzteia da, bertako herritarrek etxetik kanpo pasa dute asteburu eta azkeneko gau hauek, eta bertatik 800 bat herritarrek euren etxetatik kanpo egon behar izan dute, eta une honetan lasaitasuna eskatu die herritar guztiei. Foru erkidegoko egoera, une honetan Baltierra eta Errienega dira kezka nagusiak diren puntuak, une honetan horiek dira kontrolpean ez dituzten inguruak, baina esan bezala, lasaitasuna eskatutu diete herritarrei eta ingurua benetan tristea, benetan horrela ikustea, denak kiskalita topatu dugu une honetan, eta ezin izan gara gehiago hurbildu esan bezala, errepida eten baitute bertako poliziek. Poliziekin batera militarrak ere ikusi ditugu, suhiltzaileak denak sute hauei aurre eginez eta bertan topatu ditugu Cruz Rojako voluntarioak ere, langile horiei ura edota edozein janari euren eskuetara jartzen eta laguntzen.
Irudikusgarriak dira eta beldurgarriak ere bai. Ez da aztekoa, herrigune asko, Iruñerritik oso gertu direla garrak, baina Iruñerria bakarrik ez, Garesaldea, Lizarraldea eta Herriberaldetik Tafalla aldea eta baita Tutera inguruak ere arrisku larrian direla eta ondorioak ere ekonomikoak latzak izango direla, ekologikoak aintzat hartuta noski. Goazen bertara, izan ere Artazutik bertatik, Lur Albizu bizilaguna izan da gaur magazinean. Goiz dela hitz egiteko horretaz, ez? Orain lehentasuna ahalik eta, zu guztiak itzaltzea eta hor jarri behar dela indarra. Hemen ja lasaiago dago printzipio zegoera, pues nire ustez faktore pila bat sartu dira jokoan, eta ez dakigu, ni ez naiz ausartzen asko esatera, ez? Baina ze prebentzio lan mota, ze neurri dauden, eta gero klima larrialdiak dituen ondoriotako bat ere daudela. Orduan, izan da oso gogorra alde horretatik, zute guztiek izan duten tamainagatik eta suaren azkartasunagatik eta bereziki zenbat leku ikusten diren zutan Nafarroan. Klima larrialdia izan daiteke faktoreetako bat bada, zalantzarik ez da zuzenduta eta horrekin batera gehitzekorik ere bai. Lab sindikatuak, suhiltzaileek, honezkero iragarri gogorazi digutelako Nafarroako kontseilariekin bilkura eskatu bai, baina oraindik ere zain segitzen zutela basoen garbiketarekin kezka larria zutelako ondorioak zoritxarrez aurreratu egin zaizkie denboran. Egoera honetan, honetan, suhiltzaileen lehentasun nagusia, haizeten ondorioz berriz ere berpizten ari diren foku horiek amatatu edo behintzat kontrolpean hartzea da, horren azken xehetasunak behintzat, Iñaki Itoitz suhiltzaileak berak eman dizkigunak. Bardenas ahora mismo, Valtierra hay un foco nuevo con cabrita. No sé si pertenecía a eso o es nuevo. Es lo que te puedo decir. Y el resto de ahí, vamos a decir, de Bardenas hasta la Sierra de Alaiz, descontrolado. Lo principal es salvar personas y poblaciones. El resto, pues, aunque la gente pueda parecer mal, pasa a ser secundario. Tenemos que priorizar eso. ¿Va mejor? Sí. Poco a poco, bien. ¿Más medios? Sí. Pero no podemos garantizar más. Aitatu dizuegun bezalaxe, basoen eta larreak ez diren, zainduta ez dauden gune horien zaintza noren eskuote dagoen. Baina bestetik klima aldaketa, edo krisi klimatiko hori bere horretan handa, eta horri buruz galdetu nahi izan diogu Euskal Herriko Unibertsitateko energia berriztagarrien arloko adituari. Tamalez, normaltasun berria bezala, ez? Hainbat elementu lotzen dira kasu honetan, temperaturak globalak orokorrean goraka doazten heinean, bero bolada hauek gero eta ugariagoak izango dira, baina honetaz aparte baita ere guri gertatzen zaiguna Saharako basamortua gero eta iparralderago dagola, Europan eta penintsulan ateetan, eta horrek baita ere aire beroa gero eta maizago helduko da gure gana, ez? Eta ez da bakarrik aire beroa, baita aire beroa eta lehorra, ez? Eta horrek zuten alde asko Atarikoan aipatu dizuegu, akaso eskuinaren gorakadarekin batera datozela temperatura gorakada hauek, baita suteak ere, eta ez da aztekoa, politikagintzan oroar gizartea goitik behera mugituta dagoela. Ipar Euskal Herrian esate baterako hauteskundak bakarrik ez, egunotan ikaslek azterketak euskaraz egin ahal izateko duten eskubidea aitortzeko hainbat borroka eta protesta egin dituzte ikasleek eurek, baita euren gurasoek ere, eta soka benetan teinkatuta dagoela, esan genezake. Erran behar da, Parisetik ez dugula berrikukan. Barne ministerioa parte poliziak ego behituna, hezkuntza ministeriotik ez dugu dei batukan, ez dugu gutun batukan, ez mail bat, mezurik ez, deuse, isiltasun osoa ukan dugu ministerioaren gandik, beraz irtenbideak beste aldetik sikatu ditugu. Badakigu Ipar Euskal Herrian sustengoa baitugula, eta herri elkargoaren sustengoa lortu dugu afera untan. Ondoko azterketak, brebetan, zientzako froga gure ikasleek euskaraz eginen dute, eta gure kopi horiek euskaraz zuzenduak izanen dira herri elkargoaren laguntzari esker. Gure 250 ikaslek eskuaraz eginen dituzte zientzietako azterketak eta azterketa horien kopiak zuzentzeko uztailaren 5
eskual elkargoak egoitza publiko bat ezagiko du sehaskaren esku. Zenolako kointzidentzia, Le Penek ez duela nahi besteko emaitzarik izan Ipar Euskal Herrian, bai ordea Errepublikaren erdigunean Parisen, beraz ikusteke zenola datozkigun baita Parisaldeko haize ufadak datozen hilabeteetan ultra eskuinaren gorakada nabarmena izan delako. Eta horren arira, aizue, ultra eskuinak ez dakigu nola baldintzatuko dituen datozen hilabeteak, baina euskarari lotuta Ipar Euskal Herrian azterketak euskara zein alizateko borrokan segitzen duten bitartean, Araba euskalduna aldarrikatu dute baita ere, hori bai, kasu honetan Jaigiroan eta Gasteizen. Nondik zatozte? Amorriotik. Orozkotik. Agurainetik. Vitoria. Agurainetik. Gasteiztik. Armentik ikastolatik gatoz. Pues gaur lehen nabizi lagunduko dugu pizka txoko honetan, eta gero ikastola laguntzen gaude. Bai, eta gero ja jango gara festa bat, pizkatu bat. Ondo pasatu, da? Bai. Euskaraz disfrutatu? Bere lehenengo Araba euskaraz bizitzea, orain arte pandemia dela eta, egon gara itxitak eta, berak bizitzea, euskararen jaia. Zin nahi dugu errontagunea eta badena. Hemen egon, egumeak daude erronka egiten, gero txondan txanda egin, laguntzeko, eta diru asko ateratzen da. Bintzat Trebinokoa behar du, Gasteizkoa baino. Araban beti behar da dirua, ikastoletan laguntzeko, baina ikuste dut aurtengoa polita da, helburua oso ona da. Kantatzera kantu jirako, Gasteizko kantu jirako, eta adineko badakizu, euskararen alde eta dela, jende asko, eta Trebino ere euskeratzen dugun, Eusgarriak eta zer gehiago, enekantak. Guztia. Eta enekantak. Guazen eta zukasuan. Denok guztiak hemen eguna pasatzera. Bai, irriparre egiteko, bai, baina zer nahi duzu, izan dugun asteburuarekin Andaluziko hauteskundea jarraitzen ibili naiz, Nafarroan egoera kritikoa, suteak, Ipar Euskal Herriko emaitzak eskuinari dagokionean ez, baina azterketak euskaraz, bai, baina honi humorea atatzez da, gauza arraza. Gaurko estrainua, ados, ederki, aizue, ahaztu gabe, euskararen periferiei buruz hizketan segitzeko tartare hartu behar dugu, eta pozarren iragarri behar dizuegu, estrainoare badugula gaur ordunetan bertan gaueko 10etan euskararen baitan, periferiaren mugak 11 telebistan. Eta Ekine Ezkorbe lankidea egileen artean dugunez, berari ere hitz batzuk atera nahi izan dizkiogu, gaurko dokumentalaren estrainoaren promoa sartu horretik zer egintzen. Muga hortako periferia itek eta euskarak baduela beste periferia handiago bat. Sartzen duela bastante leku gehiago eta nik uste ez dagoela zehaztua, ezin da zehaztu benetan zein den periferia hori, batzuk uste dute bat zaraitekeela eta ez batzuentzat beste bat da. Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orain ezagutzen ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, 4. mailan gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan hasi ginen ikertzen eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, espainiar eta frantses estatuekin dugun muga guzti horretan,
ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan nik uste pizkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ez dan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela berdina bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakin hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen guain arte indazion lan guztia eta orduan, normala maiza igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxeon ezer. Guk uste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela guk uste duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Gure ustez, gure aletxoa txikila ondia izan jarri deu, euskal periferian, euskal komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin, eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Ez zaigu sasoirik falta ez, eta emakumeok pentatloia, ezue, kiroletan emakumeon presentzia kaso gerotan nabarmenagoa da, baina oraindik ere zen badagoen egiteko, Pentatloia, zuekin, esklusiban, 11 telebistan, esklusiban ez, baina zergatik ez, goazen garrantzi gehiago ematera, emakumeak pentatloian aurrera. Eta hortxe, presentazioak edo aurkezpenak egin ondoren, kilobaria, 11 kilobekin. 11 kilokoak. Bikain garazika pekin. Hori, hau zuen! Hau eskar, hori, Iruna plaza egin behar dituzte. Iruna, 6 lanetan. Tire eman dizkio horrela. Bele gizakoak. Hori. Neskak edo emakumeak herrikirolak ikusten hartzenean normala iritsi zaiute. Ez dadin harritu. Eta hortxe da. Egin alaia, 12 urtietarrak, Euskal Herrikoak, Arkaia Aizkorak. Hortxe, oinatu Amerikan, etorren zaiu eta emetxe bere errealoa. Zapenetan jarriko diote. Hortxe da, Armadurri, Batolez, Nerea Rodri. Etorri zen ikusti, txalo horrela todo merezin zuzetetan. Bai, hauek bai superemakumeak temperatura latz horiekin halako kirol froga batean jotak aritu izanagatik. Zorionak beraz, 11 telebistatik eta kolpez-kolpeko atal berezionetatik. Aizue, pentatloia, triatloia, maratoia, udara honetan zer dator? Azken arrok pasada honezkero, EHZ eta datorkigu, eta horren ondotik egon pixka batez, zerrenda egiten hasita, San Ferminak, Abuztuari begira jarrita, Gasteizko txosnak ere bai, aizue, ezakitzen poltsikoek eta giltzurrunek honi eusteko adina sasoi ote duten. Etxaitz bonatu, da entzosnatu, zua ilargipea. Etxaitz bonatu, eta entzosnatu, zua ilargipea. Yo tengo todo la lengua, con la tijera.
nahi dudana izango naiz, nahi dudana izango naiz, eta horretan gaude. Zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala pelarretan marrazten musu bat larrunen garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Zeinen ederra izango den, ez daukagu zalantzarik. Gasteiz Donostia ere tartean da, ezta? Aizue, eta Euskal Herriko hiriburu populatuenaren Superazte Nagusiarekin ze pasako da, zonez gero badakigu gire egitaroaren zerbait aurreratzen hasia zaizkigula? Aste Nagusiak badu kartela, 2022ko Aste Nagusiko kartela hau izango da, Artepop izeneko kartelak irabazi du kartel lehiaketa. 6 finalisten artean aukeratua izan da Maximiliano Kosatiren lana. Gainera botoen 21,8% jaso du lanak. Orduan badakizue, abuztuak 20 eta abuztuak 28 bitartean izango den Aste Nagusiaren kartela hauze izango da. Gainera Bilboko udaleko ordezkariek adierazi dutenez, kartelak irabazi du diseinua, kolorea eta alaitasunagatik. Que represente Aste Nagusia, la legibilidad y el diseño, el colorido. De lejos, digamos, se ve que va a ser Aste Nagusia, ¿no? Te guste o no te guste, pero tiene que tener eso, que de lejos ya sepamos que sea el cartel que anuncia Aste Nagusia. Aurtengo kartel lehiaketak parte hartzearen errekorra gainitu du gainera. Ha habido, como sabéis, una alta participación en este certamen de este año, que además ha sido una propuesta las propuestas se hacían por online, era la primera vez, 338 concursantes. Kartelaren aukeraketan herritarren parte hartzea bultzatu nahi izan du Bilboko Udalak eta horregatik herritarren bozkari 76ko balio eman dio, eta epaimai espezializatori aldiz 133koa. Euskal Herria kontrastez betetako herri anitza baita, aizue, eta Bilboko Udalaren afitxaren aurkezpenarekin batera goazen Iruñaldera. Klik batean atalak beti dakarkigu eta sorpresaren bat, aizue, horren honetan ere atzean ez gara geratuko eta esan duzet, Zienski izena izan ere, Zaunka musika taldea ezagutzen ote duzu. Zaunka musika talde bat da. Orain dela urte bat gutxi gora bera sortu zen taldea. Sortu zen, proposatu ziguten egakume kantolatu zuen Lizarrako gaztetxean mikroireki bat, ez mixtoa. Eta animatu ginen elkarrekin abesti batzu jotzera, eta momentu Zaunka proiektua zegoen sortuta. Hasi ginen mikroireki batetan parte hartzeko nahian, eta gero hortik aurrera 6 hilabetetara sortatu zitzaigun aukera kontzertu bat emateko Harrotasunaren festan, eta hor montatu genuen Zaunka proiektua horretarako. Badaukagu hor leitmotiv bat lagun batek hasi zuena esaten eta identifikatuak sentitzen gara punk romantika folklorika hitzarekin, edo adjetiboekin. Eta gara koktelera batean sartu bagina bezala, bakoitza bera marena eta bera itarena. Eta gure estiloekin, baina bai daudela hortik gauza batzuk, ez. Romantiko folklorikoak bai garela eta punkiak baita ere. Eta beste leitmotiv da mamarratxas pero buenas muchachas eta habas frescas rural styla. Bai, ondo pasatzeko musika egiten dugu, baina baita musikalki kalitatea norabait bermatuz ez, oskenean, saiatzen gara behintzat. Bai, gauzak, estilo bat definitzen gaituena, musikalki ezin dezakegu, eska egiten dugu, eska rock, eska fusionez, egiten dugu pixka denetarik, gustatzen dizkigun gauzak, maitasunetik, eta, musikalki gauza kongi eginez, baina ez zaigu inporta ez da akatsak egitea. Akatsak badakigu direla naturalaren parte, bai, makinak ez gara,
eta baita reibindikatzen dugu askotan mediokritate hori. Ba, eta nik uste ere orain gaudela momentu batean non ikertzen gabiltza pizkat ze musika estiloa egin nahi dugun, ez? Gure estilo propioa, bai, ze bidea egin nahi dugun. Ba, ez da erreza. Osea, nabaritzen da, ez? Lekua, bueno, lekutxo bat badugu, baina hori lekutxo bat. Zaila da, osea, eskertuak, oso eskertuak gaude deitzen gaituzten guztietan jotzeko, noski baiet, baina ikusten dugu ez daukazula, ez dakit, apoio guztiei berdina, ez? Osea, gauza da nik uste, nik gutxienez zaunka sortu baino lehen teorikoki banekien emakumeen egoera holtza gainean eta musikaren ezenan ezela erraza, ez? Azkenean, ezagutzen dituzu musikari pilo, hor daudela, hor daramatela urte pilo borrokan bere haien lekua reibindikatzeko eta teorikoki badakizu, baina orain barruan gaudela, ni bai sumatzen dut hori nola gertatzen den realitatean, ez? Nola zaila da, ez dakit nola azaldu, baina nabaritzen da gure presentzia holtza gainean, jendeari deseroso sentitzea eragiten dio, ez? Nola bait? Eta ez bakarrik sentitzen dugulako, baizik eta noizbait esan digutelako, ba hori, gure, osea, gu badaukagu gure janzkera bat, ez zaunka bezala aurkezteko, ez gure pertsonai zaunkalariak presentetzeko, eta esan diguten nolabait gure irudia batzutan intimidantea dela edo violentoa eta ni, bueno, ez dakit zergatik. Osea, estampao animal pindara magula indela 50 urte jarri zen modan, Madrias de Regias ez dakit, zin mas. Eta baita ere gure, diskurtsoaren aldetik, ez? Nik entzun ditut komentarioak rollo, eske zuen diskurtsoa oso feminista da, bakarrik eremu feministetan jo dezakezuela nolabait. Y es como, a ver, que estoy cantando Bésame mucho, abrázame, Doctor Deseo, ze diskurso feminista daukazu hor, hainbeste molestatzen zaizuna. Ja, horren deseroso egoteko, zergatik. Igual da gehiago gure presentzia enzi, hiru emakume aldun, gaudela hor estenatoko gainean, eta ez dakit, igual batzuk deseroso edo intimidatu da, baina bueno. Ez gaude ohituta, nik uste jendea ez dagoela ohituta. Taldearen ekarpena klik batean saiotik. Eta izue, bukatzaldera, bestelako ekarpena egin du Rodrigo Cuevas artistak. Zein ote da bera, Asturias aldetik datozen doinuak dira, folk musikaren bidez, sexu eta genero aniztasuna, modu aske batean aldarrikatzeagatik aitortza egingo bazitzaion, aurtengo ekainaren 27 bertan jasoko duen sariaren bidez. Honekin beraz, gaurkoz besterik ez, badakizue egunero hemen izango dituzuela, gero arte, aio. Soy de Verdicio, nací a la vera del Cabo Peñes, junto a la mar. Non hai tocinos na mio panera,
pero hay gavitos a los colgar. Despierto al riscar el alba, tiro un blinco del xergón y voy a collerles verdes pa' echar con faves y con yacón. Si una vez o dos o tres bajo a la villa al mercado, todos me miren de yao y dicen, niña, qué guapa, yeah.